Kaixo, zure ahotsa grabatu eta irakasleari nola bidali ikusiko duzu tutorial honetan. Horretarako, aukeratu grabazioa aholkuak ematen. Atzitu. Eta beste pantalla bat irekiko zaizu. Izenburua jarri. Zuk batzuetan aterako zaizu Javaren ohar hau, abiso hau, eta ejekutar esan behar duzu, eta orduan ikusi duzunez, pantailaren erdian beste dispositibo bat irekiko zaizu. Jarri izenburua, adibidez aholkuak, Jon, zure izena edo nahi duzuna, eta idatzi nahi baduzu, irakaslearentzat mezu bat. Esaterako, kaixo Jon, zer moduz? Nire grabazioa bidali dizut. Zer egin behar duzun grabatzeko? Botoi gorriari eman eta zure hitzaldia egin. Bueno, Jon, gaur gomendioak eskatu dizkiguzu. Zer egin ura aurrezteko? Begira, edo energia aurrezteko. Nik energia aurrezteko, horrela hitz egin ondoren, bukatzen duzuenean, estopi eman. Nahi baduzu, disketean aukeratzen baduzu, grabazioa gordeal izango duzu. Eta zure konputagailuan geratuko da. Nahi duzun lekuan gorde? Adibidez nik hementxe. Gordeko dut. Proba, guardar, zure ordenadorean grabazioa salbatuta egongo da, eta mezua bidali aukeratuz gero, irakasleari bidaliko diozu. Kasu honetan niri. Ikusten duzuenez, gure ordenadoreak nahiko motel dabiltza, nahiko geldi. Bueno, horixe da guztia. Oker ez banago, mezua bidali duzu. Hemen jartzen du, mezua bidali izan da. Hori egin ondoren, ikusiko duzu, pantailan azaltzen zaizula lehen idatzi duzun mezua, eta agertuko zaizu grabatu duzuna. Entzungo dugu? Hor dago. Bale, orain nahi baduzu mezua edita daiteke edo bestela horrela utzi. Ziur irakasleari iritsiko zaiola. Animo, ez da hain zaila eta.